Kaixo, gu laugarren mailako ikasleak gera eta bideo honetan ikasgaian garatu beharreko laugaitasunak adieraziko ditugu. Horretarako bideoa 4 zatitan banatu dugu, gaitasun bakoitzak bere atala edukirik. Erabilitako metodologia bideoa izan ere normalean erabiltzen duguna hausnarketa idatzia baita eta hori hautsi izan nahi dugu. Gainera, irakasgaia ikaten ingurukoa delarik, proposa iruditu zaigun metodologia hau. Ekin, ea gustatzen zaizuen! Aurtengo ikasgai batean, irakurtzaletasuna sustatzeko proiektu bat egin behar izan dugu. Horretarako gai nagusia kulturaniztasuna eta berdintasuna ziren. Guri okurritu zitzaigun gelan ikasleek liburu bat sortzea. Horretarako ikasleak 5 taldetan banatuko ditu eta talde bakoitza kontinente bat izango da. Adibidez, kontinente bat Asia baldin bada, guk herrialdea ematen diogu, adibidez Txina. Orduan, ipuin bat egin beharko dute, orduan irakasleak pausoak emango dizkie, nola egin pertsonaia, nola egin kontutan hartu paisaia, bizimodua, erlijioa eta horrelakoak. Eta orduan irakasleak astero kontrolatuko die pixkat nola egiten duten lana, beti ere egin beharreko lana kooperatiboa izango delarik, eta kulturaniztasuna gai printzipaltzat hartu. Aipatutako lan honetan edo unibertsitateko beste lan askotan guri lanak mugatzen dizkiguten bezala guk gureak egiterakoan ere mugatu egiten ditugu. Nahiz eta beti unibertsitatean hitz egiten diguten eskola inklusiboaz, proiektu berriez, hezkuntza eredu mota ezberdinez, ondoren praktikan ez dute irakasleek jartzen eta ondorioz guk ere gure lanetan ez dugu hori islatzen. Adibide bezala izan da 4 kurtso hauetan egin ditugun lanak. Eta azken batean, denak desberdinak garen arren ez dugu askatasunik gure mugak eta nahiak egiteko. Gaur egun teknologia berri garrantzia handia dakate, eta hau eskolan nabaritzen da. Erabilpen desberdina dituzte eta gauza asko bezala alde positibo eta negatiboa dituzte. Irakasle izango garen aldetik, teknologia berri hauen garrantziaz eta erabilpenaz jabetu behar dugu. Eta egunero ikaskuntza bat beharrezkoa dugu berrikuntzez jabetzeko. Alde batetik, teknologia berriek abantaila asko ekarri dituzte hezkuntzara. Familia eta eskolen arteko harremana sustatu, beste eskola komunitateekin harremana sustatu, komunikazioa erraztu, informazio iturri desberdinak eman. IKTek hezkuntzan ere desabantaiak dituztela ikusitan dugu. Alde batetik, pribatutasun falta edo erabilpen desegokia egin daiteke hauekin, eta hori arriskutsua izan daiteke segun eta nola erabili. Bestalde, adibidez foroak edo blogak sortzerakoan, gero horiek ez dakate erakargarritasuna ikasleengan, ez dira etxea iristen eta gurasoi erakutsi edo herrira eraman edo hori ere desabantaia bezala ikusten dugu eta azkenik gehiegizko saturazioa. Hello, today we are going to read Camping History. Camping, camping, we're going camping, bags are packed, ready to go. Camping, camping, we're going camping, that's coming here in a half an hour. That's coming here in a half an hour. Camping, camping, we're going camping, put on the tent, grab a big good. Eta ikusten den bezala, ikateak hizkuntzaren ikaskuntzan eragina daukate. Hemen ikusi duzuen bezala, kasu honetan ingles hizkuntza sustatzeko erabili dira ikateak. Gainera modu divertigarri eta entretenegarri batean. Bideo bera erabili dezakegu komunikazio tipologia desberdinak ikaten bidez adierazteko. Hona adibidea. Hello, today we are going to read Camping History.
Camping, camping, we're going camping, bags are packed, ready to go. Camping, camping, we're going camping, Dad's coming here in a half an hour. Dad's coming here in a half an hour. Camping, camping, we're going camping, put on the tent, grab a big coat.